Hoxe, ongi etorriak izan zaitezte, Tolosako Babarrunaren kofradiaren kapitulu honetara, 27. aurtengoa, eta aurten ere, hainbat pertsonaia ezagun, hartuko ditu kofradiak, betiko goxotasunez eta betiko maitasunez. Tolosan kofradia buru gazteo jarri ginela, proiektu desberdinak lantzen eta sustatzen, ez? Eta pixkanaka bagoaz proiektu guzti hoben bukaera edo amaiera aztertzen edo ikusten. Beraiekin lotzen gara eta beraien lan hori babesten dugu. Ekintza esimera da, baina ekintza honek lotzen gaitu beti ere lehen sektore horrekin eta gure bertako produktuak babesteko. Beraz, Brian Kallen, eszenatokira. Hartuko alduzu konpromisoa Babarrunak prestatzeko maitasunez eta puntu-puntuan, eta txanin mendiz, baina jatunkeriari gabe, murruntzalikada ederrak platereratu eta kea dariela jateko arrastorik utzi gabe. Morsipariak, Mariona txerara mateko, eta Babarrunak lapikoa sartzeko. Hartuko alduzu konpromisoa Babarrunak defendatzeko sasi maisu eta lagun gaiztoetatik, zaintzeko jende Hey,